Beno, kaixo guztioi. Beste bideo tutorial honetan erakutsiko dizuegu beste erraminta bat agian baliagarri egingo zaizuena etxetik klaseak emateko edo bestelako baliabideak ere lortzeko. Aplikazioa ditzen da Cordify, hemen dakazue bere helbidea, cordify.net delakoa. Bai? Hemen izena eman daiteke beste dozen egunetan bezala, bai? Nik izena eman dakat, orduan nik abiatuko dut ja sesioa. Doakoa da, hemen jartzen zure datua, behin sortu ezkero, agertzen da hau, arazorik gabe. Zertarako balio du? Hau egiteko hain zuzen ere. Juten gara YouTubera, eta aurkitzen dugu abesti bat. Adibidez nik hemen prestatu dakat Save Me Queeneko abestia bilatzeko. Hemen dakat abesti hau, hartzen dut, gelditzen dut, ez du delako behar orain abesti bideoa. Kopiatzen dut bideo horren esteka, hemen goien dagona eskubiko botoi sakatuz kopiar, eta bueltatzen naiz Cordify webgunera. Eta hemen itxasten dut kopiatu dudan esteka, pegar, eta bilaketa abilerazten dut. Aurkitutu bideoa, hemen bertan ematen dut, eta egiten duna da, zera da. Hemen jartzen dit bideoa txikian, eta hemen zuzenean akordeak ateratzen dizkit. Ikusten dituzue, akordeak, nik play eman da, martxan jarriko da bideoa, eta baita ere, hemengo tablatura antzeko honetan ikusiko dut akordeak. Momentu batean, edozein abestiren akordeak ateratzeko baliagarri izan daiteken erraminta bat da. Ez du beti perfecto funtzionatzen, baina bai egia da zenbaitetan modu eraz batean atera itzazkegula akordeak. Bai? Dago aukera, piano, ikusi duen bezala, akorde bezala jartzea, eta hemen diagramasen sakatuzkero gitarrako posizioak eta posizioekin adieraztea ere. Hemen agertzen dira, play eman da, ikusten zuen, sol, do, sol, eta hemen posizioak jartzen dizkit. Agian ere, gitarrentzat erabilgarri ez daiteke. Ez dizut erakutsiko, ze beste bertsioa da ordaindu beharrekoa, baina aukera izango litzateke ere, tono aldatzea, ordaindu ezkero, cejilla jartzeko, tempo aldatzeko, midi moduan jeisteko, baina hori da, norbaitek benetan erabilgarri ikusten baldin badu horrelako erraminta bat, ordaintzea eta horrelako zerbait erabiltzea. Venga ba.